Txango eguna da gaurkoa. Nafarroako Unibertsitate Publikoko Ingeniaritza Industrialeko azken urteko ikasleak dira hauek eta energia berriztagarrien zenbait instalazio bisitatzera doaz. Energia berriztagarrien katedrak egiten dituen ekintzetako bat da hau. Katedra, unibertsitateak berak eta sektore pribatuko enpresek eta zentro teknologikoek bultzatutako ekimen bat da. La altura de la torre son o 100 o 120 metros de altura de torre. ¿Por qué hacemos ahora mucha máquina en hormigón? Porque a partir de unas determinadas alturas pues, se ha considerado que va mejor. Helburua da, ingeniari titulua jasotzear dauden ikasle hauek berriztagarrien sektorera erakartzea. Eta sektorea ez da txikia. ¿Qué fue antes? Zer izan zen lehenik, katedra ala sektore indartsua? Arrautza ala oiloa? Nire ustez, katedra iritsi zenean sektorea dagoeneko indartsua zen, eta unibertsitatearekin zuen harremana ere estua zen. 10-12 urtez, hemendik irtendako ingeniaria askok elikatu zituzten berriztagarrien sektoreko enpresak. Datu esanguratsu bat, Gamesa, Acciona Wind Power edo Ingetean bezalako enpresen sail batzuetan ingeniarien 80% Nafarroako Unibertsitate Publikoan ikasitakoak dira. Harrigarria. Bai, zenbaki ikusgarria da. Horrek aurrekari bat ezarri zuen eta ondoren katedra berez etorri zen. Enpresek solaskide zuzena izango zuten unibertsitatean, eta katedrak solaskide zuzenak zeuzkan enpresetan, eta emaitza da gehiagora joan garela. Por esos cables gordos negros bajaría ya la corriente eléctrica en 12.000 voltios. Estos cables que veis en las esquinas son unos pretensores del hormigón y luego aquí tendríamos el monitor con todos los datos de este molino en concreto. La velocidad de viento, que tenemos en este momento 4,3, 4,2 metros por segundo de velocidad de viento, ahora de hecho esta máquina si estuviese en marcha estaría acoplando ya y estaría ya produciendo. No sé, yo creo que nos da una pista de por dónde van a ir las reacciones máximas. Energia berriztagarrietan masterra egiten dutenek, nahiak egin zuen bezala, proiektuak garatzen dituzte katedrako enpresetan. Proiektuak enpresek eurek proposatzen dituzte eta proiektu errealak dira. Benetako beharrei erantzuten dieten egitasmoak. Ikasgeletan eta enpresen egoitzetan erdi eta erdi burutzen direnak. Nire proiektuk izena do sistemas de gestión de almacenamiento de las energías renovables eta eolikan zentratzen da. Eta nien ez pixkoat simulazioak inez, ni enpresan nao, akzionan, eta orduan da ikerketa lan bat azken finean, I+D departamentu nao. Ekintza hauetan ikasleak dira protagonistak. Garatzen dituzten lanak espedientean agertuko zaizkie masterra bukatzean. Eta bestetik, enpresak ezagutzeko aukera bat da. Kontuan izan, enpresek proposatzen dituztela proiektuak eta puntako gaiak dira berriztagarrien teknologian. Y son proyectos, pues digamos, de la vanguardia de la tecnología en energías renovables. Azkenen da pixko bat pentsatzeko lan bat, azkenen ikusten nahikoa bideratzen dela gero lan mundura, heldu zaizkizo arazoak edo konpontzeko edo pixko bat sartzeko lan mundu. Master bukaerako lana egitea ingeniari izaten hastea da. Naia, Acciona Energia enpresan egiten ari da proiektua, unibertsitatetik gertu. Es gratificante. Es gratificante para un profesional. Atsegina da profesional batentzat belaunaldi berriak motibatzen saiatzea eta enpresetara gerturatzea. Muchas veces
y eso por experiencia personal todos hemos... Ikasle zarenean, denok bizi izan dugu hori, enpresek beldurra ematen dute. Ez ezagunak dira. No sé, es algo desconocido. Bueno, esto consigue que el alumno o la alumna Egitasmo honekin ikasleak enpresen errealitatea ezagutzen du eta unibertsitatean ikasitakoa aplikatzen du gai zehatz batean. Kasu honetan, akziona energian eta energia berriztagarrien metaketan. Con las energías renovables y el almacenamiento. CNRren energia berriztagarrien zentro nazionalaren egoitza ere inguruan da. Katedraren partaide da erakunde hau. El Centro Nacional de Energías Renovables trabaja en 6 áreas. 6 arlotan egiten du CNRrek lan. Eolikoa, sailik handiena seguruenik, katedrako ikasle asko ditugu hor lan ona egiten. Eguzki energia, termikoa eta fotovoltaikoa, proiektu interesgarriekin. Eraikinak ere energiaren ikuspuntutik lantzen ditugu. Biomasa eta energia berriztagarriak sarean nola txertatu. Eta horietan guztietan proiektuak ditugu. Oso interesgarria da unibertsitatetik lanera datozen ikasleek industria hau eta zeregin hauek aurrez aurre ezagutzea. Unibertsitatearekin batera energia berriztagarrien katedran partaide diren 5 bazkideek elkarrengandik kilometro bat baino gutxiagora dituzte egoitzak. Iruñetik bertan dagoen industrialde honetan. Izena ere propioa aukeratutakoa du gune honek. Berrikuntzaren hiria deitzen da. Sarrigurenen izan berri naiz eta Silicon Valley ematen du kazetari hoi izenburu potoloak gustatzen zaizkigu. Bai. Berriztagarrien sektorea eta gune hura Silicon Valleyrekin konparatzea zilegi da. Sí, o sea, yo creo que es la definición perfecta. Bai, definizioa perfektua da. 600.000 biztanleko erkidego txiki batean jaio zen fenomeno batez ari gara, baina inguru horren mugak erabat gainditu dituena. Hortaz ez dut esageratu. Bat ere ez. Mundu mailako erreferente bat da. Erabat. Unibertsitatea ez dago hemen bertan, baina gertu bai. Berriztagarrien gaietan asko mugitzen da. Nazio mailako ikerketa zentro honek berriztagarri guztiak lantzen ditu. Eta enpresa handiak ere hemen daude, puntakoak. Munduko 5 onenetan beren sektoreetan. Eolikoa, eguzkikoa, fotovoltaikoa, termikoa, ondo kokatuta gaude ia denean. Beraz, bai, Silicon Valley txiki bat da hau. Silicon Valley de las renovables. Esto sería la CCU de este equipo, ¿vale? Esta fibras. Para esto es una tarjeta con una multiplexora, tenemos medir las temperaturas. Y aquí podéis ver las resistencias de precarga y de descarga, ¿vale? ¿Cuántas tiene la capacidad de los condensadores de bus? Estos suelen tener 6.600 por 3 más o menos. Ikasgelatik ikerketa laborategietarako bidea egiten da katedrak antolatzen dituen ekintza guztietan. Erakutsi berri dugun proiektuen egitasmoan, txangoetan, hitzaldietan, energiari eskainitako astean. Están interesados. Yo les veo muy interesados, sí. Energia berriztagarriak sustatzea da ideia eta bada ekitaldi bat izen berezi xamarra duena. Erronka berriztagarria. Una competición? Taldekako lehiaketa bat da, eta enpresek botatako erronka teknologikoak ebatzi behar dituzte 24 ordutan. Zirraragarria dirudi. Egun bateko goizeko 10etan ematen diegu erronka eta hurrengo gunean emaitza aurkeztu behar dute. Interesgarria. Oso. Baina ziurrenik master amaierako proiektuen egitasmoan parte hartzen duten ikasleek irabazi nahi duten saririk handiena lana lortzea izango da. Hauek bete dute ametsa. Participas en proyectos que se está desarrollando en el propio departamento. Enpresako sailetan garatzen ari diren proiektuetan parte hartzen duzu.
taldeko partaide zara, eta zure lanak beste ingeniari batek egingo lituzkenak dira. Ez da itxura hutsa, gero emaitza izango duen zerbait da, egiazko proiektu bat. Hacer algo que luego lo puedes ver o sabes que es algo real. Sí, está claro que hemos tenido suerte. Argi dago zortekoak garela, unibertsitatearen bidez proiektuetan sartu garelako, eta horri esker enpresak ezagutu ahal izan gaitu. Eta errazagoa izan da jauzia, enpresatik gertu egonda. Fácil y acercarnos mucho más a la empresa. De forma general, la mayoría de los alumnos... Katedran master bukaerako proiektua egin duten ikasle gehienek, egitasmoan parte hartu dutenen 80%, lana aurkitu dute, bai katedrako enpresetan, bai berriztagarrien sektoreko beste enpresa batzuetan. Relacionadas con el sector de las energías renovables.